Eguerdi on danoi. Bueno, Kontxik azaldu duenez, egitasmoko lehen bilerak eginda, ikusi zen egin zen diagnosia, batez be ikusteko zer bete behar genituen eta zer balie geneukan horretarako. Eta nortzuk bildu beharko ginen horrek aurrera eramateko. Orduan, berak esan duen bezelan, batez be, helburu bi jarri ziren. Ikasle bakoitzari jarraipen pertsonalitzatu egitea, bakoitzen araberako saioak egitea, eta herriko taldeetan eta ekintzetan txertatzea. Lekeitiarrekin harremanetan jarra daitezen edo kirol eta kultura elkartetan edo bestelako batzutan. Kezka orokorra baizen, niko gogoratzen naiz lehendabiziko batzarretan, euskera eskola eremura mugatzen zala, beti, sarri gertatzen den bezala, baina herri euskaldun batetan egonda, hori etzela oso arrunta, kalean euskera saritu jende gehiena eta beraiek inguru horretan ezin sartzea. Orduan, guk hori eskuan izan da, AEK-an ez geneukan esperientziarik gazteekin lan egiten, eta ez genekien ondo nundik jo. Orduan, planteatu genuen helburu biko proposamena. Batetik izango zana, eta ardura zuena, beraien kurrikuluma egoki garatzeko hizkuntza indarketak, edo, hizkuntza indarketak ikasle bakoitzaren mailari dagokion eskolako materialak landuz. Hau da, batez be, eskolan zituzten arazoak ulertzeko edo aurrera egiteko horietan lagundu. Premia larriena zuena hori zen. Ikasle horiek laguntza behar zutela, gero eskola tituloa lortzeko. Bestela, urte gutxiren buruan titulo hori gabe egongo ziren. Eta heldu berriak ziren batzuk hile gutxi daramate gure artean, orduan jada ez daukate denporarik titulorik ateratzeko, eta lehen jarri den bezala eskualdeko eredu bakarra D eredua da, ez dago beste aukerarik, orduan hor harrapatuta daude. Orduan, esan bezala, lehentasuna duena hori da. Eta gero bestetik, bigarren helburuari helduta, herrian txertatzea edo hori denontzako ere ez da erresa, gauza batzuk, azkenean ez dakit integratuta inor badagoen edo denok ere bardina kostatuko zaigu, baina ikusten genuen hortarako tresna egokia izango zala herriko informazio kudeatzea, eta material multimediak sortuz euskarri ezberdinetan. Batez be, IKT edo TIC hoien potentziala ikusita, beraiek ere hurbil sentitzeko eta gogo zeltzeko, planteatzen genuen, esan PowerPointak egiten edo MP3-aren erabileraz edo egiten dugun bezala, software ezberdin erabili edo irratira eraman edo informazioa kudeatzea. Batez bezan, beraiek atzikia izatea herrian zehar informazioa biltzeko eta jakinda informazio hori euskeraz izango zala, nolabait hortxe, sakataten. Ibili eta zailtasunak dituztenetan lagundu eta hori. Orduan, nola gauzatzen da, azkenean egiten duguna da, astean saio bi, lehendabiziko saioan lehendabiziko atala jorratzen dugu, eta bigarrenean multimediarena. Bietan, bai batan, bai bestean, oso metodologia ezberdin erabiltzen dugu. Atazak jorratzen ditugu, edo beraien gelako materiala, jolasa da oso elementu zentrala, asko balio du, jolastea, saio bakoitzeko jolas bat gutxienez, o hasieran o bukaeran edo,
eta, bueno, multimediaren trataera. Eta gero, Arrakala irratira joaten gara, Arrakala irratia prestatu da, eragile bezala etorkinekin egitasmo ezberdinak aurrera eramateko, gustatuko litzaioke etorkinen saio bat izatea, baina, bueno, orain arte, hau da hurbilpenik handiena. Gero txangoak egiten ditugu, eskualdea ezagutu dezaten, eta beti ere herritarren parte hartzea egitasmoan, ez soilik herritarrena, baizik alden guztiarena. Esan lagunak, esan senideak, nik ez daukat arazorik nahi badu norbaiteren gurasoren bat edo klasera azaldu, ez dago arazorik horretarako, noizean behin etortzen da bateren bat anai txikiarekin edo betiko hori, baina bai, gela beti zabala da. Egin dugu, hasieran hori, indarguneak, ahulguneak nahi genituen aipatuz behintzat, esperientziatik eta jaso dugunaren arabera, baina konturatu gara, igual, indarguneak eta ahulguneak baino hori, momentuan, segun eta nola kudeatzen den, igual ahulgunea dena gero indargunea da eta alderantziz. Orduan, aipatuko ditut. Batetik egitasmoa pertsonalizatua izatea. Hau da, urte hasieran edo kurtso hasieran egiten dena da bakoitzarekin bilera bat eta adosten da ze helburu, ze metodologia jarraituko den eta gero kurtso bukaeran horren balorazioa egiten da ikaslearekin berarekin. Hau, nahi baldin badugu atera eskola eremutik, helburu, metodologia horiek ere atera behar ditugu, ez? Ez dira izan behar eskolako berberak, eta gu beste norbait gara, eta beharrezkoa da beraiek izatea bere egiten dutenaren protagonista. Bestetik, euskaltegi eta eskolen arteko komunikazio iraunkorra. Hemen gaur sarri aipatu da koordinazioaren ideia hori, baina hori iraunkortasun hortan jarraitzea garrantzitsua da. Gu denporaro batzen gara eta jarraipena egiten dugu. Eskola komunitatearen eta herriko eragilean parte hartzea. Hori lehen esan dudana, indargune bezala ahulgune. Batzuk izan daiteke oso prest egotea edo zerrekimen aurrera eramateko eta beste batzuk ez. Baina, zemat eta parte hartze gehiago, 0tik 100 5 bada ondo dago, eta 50 bada hobeto, baina beti dela parte hartze horien araberako arrakasta izaten dugula. Familiaren mugikortasuna, etorkinak beraiek, hau ahulgune bezala ipintzen gendun, eta izan be bada. Ze, bakoitzaren egoera ikusita, kurtzoa hasi eta egitasmo bat martxan jarri eta jarraipen bat egiten ari zarenean, halako baten, handuz eta ez dakizu noiz etorriko dizen bueltan, eta hor badago, ez dakigu kudeatzen ez dakigun aspektu bat. Familiaren maila soziokulturala, hau badaki kategoria bezala ipintzea, ez dela egokia. Baina, egia da, bai egiten dela, bai badaude desberdintasunak, familiak hona etortzean, honetaz duen pertzepzioa, euskarataz, hizkuntzetaz, ez da bardina berea ere baloratzen ez duenean, hizkuntza aimara izan edo denalakoa baloratzen baldin badu, beti ere errezago izango da euskarara ere hurbilpen bat egitea, orduan lan hori ere egitekoa izaten da. Gero adina, ikaslearen adina hemen aipatu izan da, nerabeak direla eta nerabeek, nerabeek jakingo duzue. Inork ez daki nola kolpe egin horri, eta, botakot. Nik pasatu nien inkestatxo bat, ikastetxean bertan, denei,
etorkinak zeuden taldekoei. Eta hor ikusi izan ze desberdintasun zeuden hemengo eta hangoen artean. Bueno, inkesta izan zen horrelako, tanteo txiki bat. Eta adibidez galdetzen nun, euskeratik zerk erakartzen zuen. Orduan, lekeitiarrek eta erantzun zuten ohituta gauden topiko horiek, ez? Danotak izuena, gurea delako, horre gauzok. Eta etorkinak zazpitxik zazpirek, ez errez. Hori adina, ez? Ohartzen ginen ez dela bardin on galdetu edo amendik eta denbora batea galdetu, daude adin baten gure esango, baina lekeitiarrek ere hori identitate mota horiek eskuratzen ari direnak, eta adibidez 12 urteko gela baten galdera bardinari ez diote 16 urtekoek bezala erantzuten. Hor dago, ez? Gero nik galdetzen nien materiale multimedia gaitik ze ikustezu telebizioin, ze radio entzutezu, ze musika entzutezu, eta hori 12 urtekoek ez daukate oraindik referentziarik. Referentziak dira gurasoak, eta aldiz 15 urtean badaukate beraien aukeratzeko zera, ez? Orduan adina bada gauza delikatu bat, ez? Hor ibiltzeko. Lekeitioko kasuan adinari dagokionez, LH-tik jatorkuzan neskamutilak zeharo murgilketa egin da datoz. Bustidura eta guzti hitz egiten dute, beraz, inongo arazorik ez dute. Arazoa dago 12tik gora datozenean. Eta gero, azkenengo punto moure, ikaslearen hortasuna, hori aipatu behar da. Ez talako bardine, lotzakor bateaz, eta nahara bezaroan daudenean gainera dena magnifikatzen da eta gehiago kostatzen da. Jarri genuen ikasturte berrirako erronkak. Hau prestatzen ari ginela. Orduan, koordinazioa hobetzea, hemen gaur aipatu den gai bada, eta baliabideak hobetzea, azken baten gauza bera da. Koordinazioa ona da, giza baliabideak eta baliabide materialak hobeki kudeatzeko. Azken baten gure egitasmoan koordinatzen duguna hori da. Eta, hobetzear daudela. Aurten ere, horretan saiakera berezi bat egingo dugu, ze beraiek oso listoak dira, eta badakite, esaten badut ikastolan egin dudala, gero han ez dut egingo, eta hor komunikazio falta txiki bat da. Eta azken punto bezala, eratorritako ondorioak. Fronte guztiak batuta gehiago egiten dugula bakarka baino. Hori ikusi da, bakoitzak bere kabuz saiatuko baginan hau aurrera ateratzen zail izango zen, guri nerabeekin lan egitea oso zail egiten zaigu, eta horretarako oso ongi datorkigu ikastetxearen eskarmentua. Hori da, ez? Azken baten ematen diguna hori da. Bakarka ez dakigula nola egin gauzak, eta aldamenikoarekin eginda, beti ere ondo ero txarto, alan ero lan, baina, ateratzen da, ez? Eta gero, behin da berriz gure bileretan eta agertzen den idea bada, eragile ezberdinek beren kompetentziaz gaindiko lanak hartu dituzte helburu amankomun baten alde. Hau da, dano gabizela, esan dut, fuera de tiesto. Osea, bakotxak egiten ditu ez dagokion lana, eta horrek ekartzen dizkigunak. Hori ez da zuk egin beharrekoa, hori egin beharko luke ez dakin nork, besteak egin beharko luke ez dakin nork. Azkenean, gu beti gurera moldatu behar garela, eta holako erronka berriak eta irtetzen direnean, eta ez denen inoren kompetentzia eta alkarri pelota pasatzen ari garenean, azkenean ez da irtetzen izar. Eta, sentsazio hori behin da berriz izaten dugu, ez?
esaten digutelako, edo, bueno, hori ez da zuen lana, hori egin beharko luke ez daki nork, eta, bueno, bai, holan izango da, baina saiatza merezi duela. Bai. Eta geukagu zen argazki batzuk, bai? Bai, bai, gut. Hauek dira, bueno, egiten duguna, hau da irratian, Arrakala irratian, eta, bueno, Eurak astean landutakoa, ostiraletan normalean hor botatzen dute. bai, Soltatzen, euskeraz soltatzen, aleginak egiten dituzte. bai, hemen esan, bueno, hau ere irekia dela, bueno, programazioa eta egitekoak ere beraiek ipintzen dituzte, horrek kartzen dizku, hemen adibidez, badakit ari zirela txiki-txiki kantatzen, eta irakasleon artean esen errez eramatekoa, baina bai. Hemen, hain zuzen, bai, Karina, handiko alderdiko neskatila, laugarren mailan zegoen, iazko argazkia da, kurtso bukaeran egiten dugu alboko herri txikietako eskoletara joaten gara ipuina kontatzera. Laugarren mailakoak. Tailer bat da. Eta hain zuzen, tailer honetan apuntatu zitzaizkigun iaz bi neskatila. Eta hor daude, parra-parra euskera botaz. Hain zuzen, neskatila hori Ipestarko eskola txikia da. Esaten nahi izena, gutxienez frutu apur bat hartzen hasitza gaude. Ez da usartu D ereduan batxilleratu egiten, baina B ereduan hasi da bere ikasketak jarraitzen. Bai, eta... Argazki gehiago geneuzkan. Bukatzeko, bueno, katalanak ekarri duten el Castells hori ez daukagu, eredu hori. Baina bai, egitasmo honetatik nahiko genduke hemen lanean ari garenok. Geure esperientzia xume honetan lanean ari garenok, egunen baten, txistuta tambolina kalian zehar entzuten dugunean, elkarreri ohatu eta anteron txamarrotia kantatzen elkarrekin joatea. Hori izango litzateke guretzat benetako eredua. Besterik gabe.